Euskadi Irratian, Faktoria. 25 minutu goizeko 9:00 eta gurekin gaur Faktorian gonbidatu Oihana Etxebarrieta dugu, EH Bilduren hautagaia, orain Errepublikak koalizioaren baitan. Etxebarrieta andrea, egunon, ongi etorri. Kaixo, eskerrik asko. Bartzelonatik gaurko elkarrizketa honetan parte hartuz, Bart RC-ren kanpaina ekitaldi nagusian parte hartu duzulako, ze giro aurkitu duzu? Ba, oso giro polita, egia esan. Kanpaina hasiera ere, hemen egin genuen Badalonan, eta atzo ba, ekitaldi nagusian egon ginen haiekin batera Bartzelonan, Benegako eta Arameseko lagunekin batera. Eta bueno, plaza soberezia zen, zerrendaburu dianaren jaioterri edo bueno, inguru hori zelako, emozionalki oso polita, eta giro ederrean, zentzu guztietan, hemen Bartzelona oso giro polita dago gainera. Nola nahi ere, ERC hauteskunde hauetara iritsiko da, orain dela aste batzuk egin ziren hauteskunde autonomikoetan, beherakada handia izan ondoren, ikusten dute aukerarik igandeari begira gora egiteko? Bueno, ba, indarra jarri diote horri, ez, agerikoa da, eta haiek ere haien autokritika eta haien barne prozesua burutzen ari dira, horrekiko, bueno, errespetu guztia adierazten duguna, baina bai, bueno, ba, Europari begira, indarrez atera dira, ba, irudikatzeko hemen ere alternatiba bakarra, ba, elkartzen den indar ezkertiar eta soberanista hori dela, orain Errepublikaken irudikatzen duguna, eta beraz, ba, batasun irudika pen horrekin ere bai, ba saiakera egiten ari dira, eta gutxienez bai, haien partetik ari jartzen ari dira noski. Kataluniako legealdia oraindik abiatu gabe dago, hauteskundeak egin zirenagatik, parlamenteko maila datorren astean osatu beharko da, eta Generalitateko president berrirako investiduran oraindik ere alderdi bakoitzak zer jarrera hartuko duen ez dago argi, hauteskunde errepikapena ia saiestezina izango dela dioenik ere bada, arrisku hori ikusten da? Bueno, uste dut testu inguru honetan abanikoaren, ez, aukera guztiak zabalik daudela, urratsak ematen joan behar direla, oraindik ba esan duzun bezala besteak beste parlamentuaren maila osatzeke dago oraindik, beraz, bueno, ba urratsek erakutsiko dute zer norabide hartzen duen eta alderdi bakoitzak ere horrez nola kokatzen den, bai. Datorren igandeko hauteskunde horiei begira, buru belarri sartuta zaudete alderdi guztiak, abstentzioa nabarmentzen duzue igandeko arrisku bezala. Ze ondorio izan ditzake zure ikuspuntutik abstentzio tasa altu batek? Abstentzioaren tasak ikusi dugu azken aldian, ez, eta bereziki ba kontekstu eskuin muturra indartzen ari den kontekstuetan eragin duela, ba eskuin muturra ere indartuago ateratzea portzentaiei dagokienean, ez? Nolabait beraien oinarria antolatua eta mobilizatua duen indar bat delako, eta beraz ba garrantzitsua da horren aurrean, ez? Bestelako aukerek eta bestelako norabidek ere bai bide izatea eta ez uztea, ez, erabakitzen duten edo bozkatzera joeten diren horien baitan ba guztioi eragingo digun norabide aldaketa edo norabidearen ezarpena eta garrantzitsua da eta egia da Europar hauteskundeak askorentzako urruti geratzen diren hauteskundeak direla, baina saiatu gara ere ikustarazten oso gertu bizi ditugula, gure egunerokotasunean bizi ditugula, ba, Europar Parlamentuan hartzen diren erabakiak, kontseiluak hartzen dituen erabakiak, eta beraz, bueno, zerresana badugula, eta ez pagaude konforme gertatzen ari denarekin, edo kontrara, konforme baldin bagaude ere bai, baina esan nahi dut, bueno, ba, angoaz ez bagaude konforme gure kasuan, ustut, mobilizatzeko eta indarrerak ustaldi bat egiteko garaia dela ere. Espainiar estatuan zirkunskripzio bakarreko hauteskundeak dira Europako hauek eta estatu mailan ikusten ari garena da PSOEren eta PPren artean polarizazio erabatekoa dagoela eta kanpaina aurrera joan ala are eta gehiago gainera Pedro Sánchezen gutunak jarri du azken hau ordu hauetan izpidea gainerakoei tokia egitea zuen mezua helaraztea kostatzen ari zaizuek gehiago polarizazio giro honetan.
Ba, ez dauka sentsazio hori, egia esan. Uste dut dagoeneko gurea badela proiektu bat urte batzuk, ez? Azken bost urteetan elkarrekin egin genuen proiektu bat indarra hartzen ari dena. Espainiar estatuan eta ez soilik Euskal Herri, Galizia eta Herrialde Katalanean, Espainiar estatuan ere erreferentzia badena. Erakusten duena hemen, ezkerretik eta indar sobiranistok elkartuta ere asko egin dezakegula, apustu hori egin genuen, oinarrian, ez, baditugulako aman komunean konpartitzen ditugun ideiak, baina badakigulako ere, esaten zenuen bezala, zirkunskripzio bakoitzetik haratago Europara begira, ahots batez baino bat baina gehiagoz baina bateratuta joan nahi dugula, elkarrekin joan nahi dugula. Eta egiteko modu horrek uste dut, bere fruituak eman ditula, errekonozimenduan eragin duela, eta ala sentitzen ari gara estatu osoan zehar, eta ez soilik guri dagozkigun herrialdei dagokienean, ez? Beraz, hor guk gure tokia badaukagula uste dugu, eta gure toki hori sendotzen joan gaitezkela, eta bera, behintzat Euskal Herrian ala uste dugu, sendotzen jungo den Euskal Herriko lehen indarra izan daitekeen alderdia edo ez koalizioa izango dela orain errepublikak. Aipatu dugun Sánchezen gutun horri erantzunez, zuen zerrenda buruak RS-eko Diana Ribak beste gutun bat idatzi dio berari, esanez ongi dakiela zer den jazarpen judiziala, Raúl Romevaren bikotekidea da bera, elkartasuna adierazi dio Sánchezi, baina aldi berean Loufararen aurkako ekimen parlamentoetan PSOEren aldekotasunik ez dagoela dio gutun horretan, eta zalantza duela ez ote den dena Sánchezen ikuskizun bat. Hala uste duzu? Nik uste dudana da, eta bat nator Dianak egindako gutun horretan, ez badirudi orain komunikatzeko beste modu bat, askok erabili izan duguna ere bai bestein bat kontestutan noski, baina kasu honetan niretzako interesgarria da azpimarratzea gertatu den analisian bat gatozen arren, horri aurre egiteko, zer egiteko pres gauden horretan badirudiela ezberdintasunak daudela, ez? Eta Dianak maigaine eratzen zuen, ez, proposamen sorta horretan alderdi sozialistak hainbat eta hainbat proposameni ezezkoa egin zion. Beraz, bat baldin bagatoz, oinarrian Lauferrak estatu indarkeria deitu alizan diogun horrek, edo bestelako batrikimailu eta Laufer guzti horri aurre egiteko sakoneko aldaketak ezinbestekoak direla, eta sakoneko aldaketa horietarako testu inguru horren analizian bat egiten dugun guztion batasuna beharrezkoa dela, ez? Eta beraz, proposamen horien aurrean lan egiten hasteko momentua dela, diagnostikoak ustut dagoeneko nahikoa konpartituak direlako, eta beraz neurriak jartzen hasteko momentua da orain. Datorren legealdian Europako legebiltzarrak, parlamentuak eta hango erakundeek izango duten lehentasunetako bat ezinbestean klima larrialdiari erantzuna ematea izan beharko da. Kopernikus klima zerbitzuaren datue berretsi baitute maiatza mundu mailan inoizko beroena izan dela berriz ere, eta Parisko itunak ezarritako gradu terdiko mugaren gainetik gaudela. Europan larritasun hori bizi dela esango zenuke erabakiak hartzerakoan? Europan homogeneotasunen ezingo genuke horrela esan, baina bai uste dut kontzientzia zabaltze handi bat dagoela, eta gogoratu besterik ez dugu egin behar hainbat eta hainbat gaztek nola hartu zituzten kaleak, eta nola eraldatu duten ere bereien egunerokotasuna klima larrialdiaren testu inguruaren aurrean. Uste dut badugula oso kontzientziatutako eta oso politizatutako mugimendu bat, nahiko gaztea izango dena, eta noski Euskal Herrian ez dut astu nahi ere ez mugimendu ekologista zabal eta anitza daukagula, eta orain urratsak egiteko garaia dela, ez? Esaten zenun bezala, datuek nabarmen erakusten dute berehalakoan erantzuten hasteko eta berehalakoan ekimenak martxan jartzeko momentua dela, ezin dugu atzera eragin edo atzera denboran utzi, eta guk kezkatuta gaude ere bai, ez badaudelako hainbat ahots esaten dutenak agian orain ez dela momentua, suabeago joan beharko genukela, industriaren deskarbonizazioan, elektrifikazio prozesuetan,
urrats ausartak eta handiak emateko garaia da orain, zeren bestela itxaron ezin duenak planeta delako eta datuek hori argi eta garbi uzten dute. Berez 2035erako da jarrita konbustioko ibilgailurik ezin saltzeko muga hori, baina badaude tartean arau hori berrikusteko aukerak ere, eta diote aipatu duzun bezala berrikusi beharra dagoela, ez delako modurik izango hori egiteko. Zuk zergatik uste duzu egingarri dela? Ba, ez da uste dudala egingarria dela, egin behar dugulako delako baizik. Ez dago beste modurik momentu honetan, eta horretan adituak diren klima ingurugiroaren ikerketan ari diren pertsonek argi eta garbi esaten dute, beraz egingarri egin behar dugu, eta muga horiek ez dira ezerezean ezartzen, fetxa hori kokatzen baldin bada, deskarbonizazioaren helburua fetxa horretarako kokatzen baldin bada, gerora planetarentzako birmoldak eta prozesu batean sartu alizateko kontu bat izan dadin, eta ez beste urrats batean sartu gaitezen, ez? Orduan horregatik heldu behar diogu argi eta garbi, eta horregatik ere bai Europatik eta bai instituzioetatik elkarlanean eta sustatzen den prozesu bat izan behar du hau. Kontua da, elektrifikazio horretarako Europan bertan lehen gairik apenas dagoela, industria ere beharra dina garatu ez dagoela horretarako, eta honek Euskal Industrian, eta kontua da, autogintzan esate baterako badakigu Euskal Industrian autogintzak ze pisua duen, sortu ditzakela eragozpenak. Eragozpen horiei nola erantzun? Bai, argi diozun moduan, ekosistema oso bat da, ekosistema oso bat eta zitze egiten ari gara, guztiari eragiten diona eta denok ditugu ardurak bertan, eta esaten zenuen moduan industrian, automozioan eraldaketa prozesuak sustatu behar baldin badira eta sustatuko dira, horiek ezin dute solikaien bizkar gainean erori, ez? Instituzioek sustatutako deskarbonizazio prozesuak egon behar dute, laguntza ekonomiko eta instituzionalak sustatu behar ditu ere bai, eraldaketa prozesu hauek elkarlanean egin behar den zerbait da, unibertsitateen beharra daukagu ere bai, ikerketaren, ez, eta garapen industria edo garapen politika horien perspektibare bai izan dezagun. Beraz, herri erronka, ez, nazioarteko mundu mailako erronka da, elkarlanean heldu behar duguna, eta ezin duguna esan, hau partzelita hau ez dagokit neri, beraz ni nirera bakarrik begiratzen egongo naiz, dena elkarlotu duta dago eta denak elkarrekin joan behar dugu honetan, argi izan dere bai, jarri diren erronkak horiek direla, beraz, goazen, ez, mai baten bueltan, horiek guztiak, bakoitzak horiei nola helduko dien ikustera. Next Generation funtsak planteatu ziren pandemiaren ondoren, baina batez ere jasangarritasunaren ikuspuntutik etor zitezkeen berrikuntzei edo etorri behar duten berrikuntzei bide emateko. Ongi planteatutako funtsak iruditzen zaizkizu, Guke hasiera batean oso begi honez ikusi genuen, ez? Testu inguru konkretu ekonomiko eta sozial konkretu horretan beharrezkoa zen tresna bat zen, eta bide eman ziona hainbat eta hainbat proiekturi. Orain beldur gara horietako batzuen berehalako itzulpenak eragin lezakeen egoera ekonomikoan, ez? Ikusita testu ingurutan gauden orain, uste dugu berehalako itzulpen batek eragin lezakela politika austerizida batzuen planteamendu berri baten aurrean egotea, eta beraz hori dela eta uste dugu bestelako momentu batean etorri beharko lukela horren itzulpena, baina esandakoa funtsei dagokienean uste dugu baietz hori dela publikotik sustatzeak duen eredu egoki horietako bat. Austerizidio leporatu diozue von der Leyen Europako batzordeko egungo presidenteari eta urrengo legealdirako ere popularren hautagai izango denari, kontua da, funtsa hauek guztiak, diru parrasta da hau, eta zorpetze mugak arintzea ere bere agintaldian etorri direla.
Bai, aldi berean bera da momentu honetan, ez, gerra ekonomia batez hitz egiten ari dena eta planteatzen ari dena ere bai, barne produktu gordinaren 1-2 arte igo behar dugula, ba, militarizazio prozesu berri bati bide emateko, hori eta egungo ba Next Generation funtsen itzulpenaren iragarpen horrek eragingo du zalantzari gabe, bizi dugun testu inguru ekonomiko eta sozialean, ba, politika austerizida batzuen berplanteamendu hori, ez? Eta oso kritiko gara horrekin, eta oso kritiko gara von der Leyenek ere azken aste hauetan esan ditun bestein batekin, ez? Bere mandatua mantentzeko dagoeneko ultraeskuin on eta ultraeskuin txar baten artean hitz egiten edo bueno, banatzen hasi dena delako berau, ez? Eta zentzu horretan ikusten dugu boterean mantentzeko edozerekin eta edonorekin bat egiteko pres dagoen mandataria dela bera, eta markuak, politikak eta testu inguruak erosten dizkiogunean eskuin muturrari, badakigu nork sufrituko duen. Herritar ezberdinek, emakumeok, LGTBI pertsonok, pertsona razializatuek, migratuek, baina baita herriek ere, eta zentzu horretan ba oso kritiko gara hartu duen jarrera honekin. Gaur goizean egingo duzuen ekitaldi batean gazteen botoa erakartzeko alegina egingo duzue, gazteei eman nahi diezue protagonismoa, boto emale berria EH Bildura gerturatzea aurre ikusten duzue? Ba, espero dugu baietz, ez, esperantza eta proposamenez osatutako programa batekin gatozelako, egiteko modu batekin gatozelako, talde batekin gatozelako, eta espero dugu horrek eragina izatea, noski. Ikusten dugu kanpainaz kanpaina indartzen doan eta handitzen doan indar politikoa dela Euskal Herria Bildu, kasunetan orain Errepublikakekin batera koalizioan, eta bai, espero dugu egiteko modu honek eta egunez egunez, guri jardunean demostratzen dugunak eragitea. Eta bai, agerikoa da ere Euskal Herria Bildu badela Euskal Herri mailako gazteentzako indar politiko nagusiena edo gehien aukeratzen dena, ez? Eta bueno, horrek posteko asko duen bezala ere, arduratik asko du, horiek guztiak ere ondo ordezkatzea, garrantzitsu izango delako. Lehen aipatu duzu, Goi Euskal Herrian lehen indarra izateko nahia daukazuela, datorren igandeko hauteskunde horietan. Dena den aurrekoan Arnaldo Tegiri entzun genion Europako hauteskundei begira, eta gorteetarako hauteskundei buruz ere berdina zioen, alderdi abertzaleek eluketela euren artean kompetentziarik izan behar. EAJ-arekin batera, eta Kataluniako eta Galiziako indar subiranistekin batera, Europarako esate baterako elkarlana sustatu beharko litzetekela, eta kompetentzia barik minimo programa bat adostuta aurkeztu. Ez da apur bat kontraesankorra, irabazi nahi izatea, lehen indar geratu nahi izatea, baina aldi berean lehiarik ez litzatekeela behar esatea? Ez, uste dute lehia elektoraletik at, lehia elektoralean bertan ere bai, maigaineratzen ditugun hainbat ideiak gerora, lau, eta kasunetan Europar Parlamentuari dagokinan 5 urteetan garatu beharrekoak direla, ez? Eta hor, argi eta garbi esan dugu, eta ez da lehen aldia hori planteatzen duguna, Madrilen zein Bruselan uste dugu ahots bakarrez joan behar dugula Euskal Herri bezala, guri kezkatzen gaituzten minimo horiek ordezkatzera. Eta agian bakoitzak bere familia politikoan egin lezake, baina gero elkartu gaitezke hainbat eta hainbat espaziotan. Guk sustatu genuen erabakitze eskubidearen inguruko kaukusa, ez, herri zapalduen kaukusa, eta bertan egon gara, ez soilik Euskal Herritarrak, eta kasu horretan EAJ-ko eta EH Bilduko kideak egon gara ere bai katalanekin, baina baita flandriarrekin, eskozesekin,
hainbat eta hainbat herrialdeko korsoekin eta barrez. Eta hori da uste duguna sustatu behar dugula, ez? Minimo komun batzuk, ba momentu honetan partekatzen ditugunak, eta gure ustez badira hiru nagusi, baina kasu honetan erabakitzeko eskubidea erdigunean kokatuko luken legedia berri bateruntz jo beharko genukena, ez? Argitasun lege bezala landu izan dena Kanadan adibidez, eta Bruselan bertan aurkeztu izan zena, bueno, zentzu horretan bultza eta elkarrekin bultza egiteko momentua dela uste dugu, eta bai, benetan uste dugu ez dugula leian aritu behar, elkarlanean egin behar dugula, gure koalizioa horren ondorio da, eta Bruselako lanak ere zentzu hori hartu behar dugula sinisten dugu. Europako erakundeetan estatuko hizkuntzako ofizialen ofizialtasuna eskatuz hainbat ekimen egin dira azken hilabetetan, orain arte erabakirik ez dago, uste duzu epe laburrean etor daitekeela, emango diozue honi lehentasuna? Bai, beste lehentasunetako bat, esaten duen bi ez ideia jarri genitzakela, bat azela inzuzen erabakitze eskubidea eta bestea gure eskubide, ez hizkuntza eta kultur eskubideak mai gaineratzea, eta zentzu horretan uste dut berriro diot bat gatozela guztiak, hori lehentasunezko kontu badela, bide bat zabaldu dela, eta beraz bide horretan albisteak etorri beharko luketela arin, eta ez baldin badatoz guk hori arin etor dadin lan egingo dugula, eta elkarlanean berriro ere. Kontua, ofizialtasunaren eskari hori Juntsek planteatu zuen Sánchezen investiduraren testu inguruan, babesaren truke, Juntsetik esan dute hala ere, eta Europa mailan ez duela beste alderdi subiranisten partetik, tartean zuen partetik, aldeko bultzadarik somatu orain arteko bidean. Ez da posible izan orain arte lankidetzarik gai honetan? Bueno, gu horregon gara, egia da azken urte eta erdia Fernando Barrena gure koalizioaren ordezkaria zen parlamentariak, ez? Ana Mirandari eman ziola lekukoa Benegako kideari, eta beraz azken urte eta erdian ezin izan duela parlamentari gisa lanean aritu, naiz eta Europar Parlamentuan jarraitu duen. Baina noski horregon garela, noski horregoten jarraituko dugula. Eta bueno, batzutan kanpainan gauza asko esaten dira, nik gehiago egin dut, besteak gutxiago egin du, baina uste dut honetan denak bat gatozela eta kanpainako mezuak entzun besterik ez dagoela, hor lentasun badagola, beraz, bueno, bakoitza non egon den eta bakoitzari edo besteari eskaerak edo egin baino uste dut garrantzitsuago dela batzen gaituen puntu horri heldu eta elkarrekin heltzea, zeren ikusten dugu bakarrikari garenean asko zailagoa dela, eta gure hizkuntza eta kulturek merezi dutela, euskara, katalana, galegoak merezi dutela esfortzu amankomun bat martxan jartzea. Kanpaina honetako elkarrizketetan ari gara, gure gana gerturatzen zareten hori, gerturatzen ari zareton hautagaioi Eurotest bat egiten, jakiteko Europaren inguruan daukazuen jarrera beste ikuspuntu batetik. Zuri galdetu nahi genizun, Euskal Herritik kanpo, Europako ze beste herrialdetan sentitzen zaren erosoen? Bueno, nire kasuan Frantzian, ama frantsesa delako. Eta badago tokiren bat bereziki deseroso sentitzen zarena? Momentu honetan esango nuke ezetz. Ez dut horrela buruan, tokirik, Europan mailan ez. Ruminak, Schengeneko mugikortasunak edo Erasmusek, zerk eragin dute gehiago zure bizitzan? Ruminak zalantzari gabe, izugarrizko askatasun eman dit. Udako eta neguko ordutegien aldaketarekin segitzearen aldeko zara, edo dagoen bezala ez dago ondo eta aldatu beharra dago? Aldatu beharko genuke, eta bat etorri koherentzia klimatiko beago batekin zer ikusia duen batera, bai. Eta hori zer da, udako ordutegia? Adibidez, bai, ezakit, horretari ez nahi sartuko hori adituek esan beharko dute, baina bai ustut horraldaketak behar ditugula. Esaidazu, Europak ezinbestean zure ikuspuntutik eta era urgentean zuzendu beharko lukeen politika bat, aldatu beharko lukeena? Emakumeon ganako indarkeria matxistari dagokionean egin beharko genuke indar gehiago bat etor gaitezen politika guztiak, bat egin dezagun Estambulgo hitzarmenarekin besteak beste, eta Europar emakumeak aske bizializateko.
emakumeen eskubideen aldeko hiru borrokalari hauetatik, zeinengandik sentitzen zara gertuen, Rosa Luxemburg, Simone de Beauvoir edota Clara Campoamor? Rosa Luxemburgo esango nuke edo Simone de Beauvoir bien artean nago hor. Eta europarlamentari bazina, ze lobiren presiorik etzun nuke inoiz onartuko, nori etzen nioke aterik irekiko? Ultra eskuinari. Baiana Etxebarrieta, EH Bilduren hautagaia Europako Parlamenturako, orain Errepublikak koalizioaren baitan. Eskerrik asko gaur Euskadi Irratira gerturatzeagatik. Mil esker zuei. Bederatzia jo berri dira.